Arratsaldeko ordu bata eta 2 minutu Beasaingo Antzizar pilotalekuan etzen atzo ezustekorik izan, Elordik eta Zabaletak 22-13 irabazi baitzieten Zabala eta Martijari, binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako, lehen jardunaldiko lehen norgehiagoka horretan gogoratuko dugu Elordik lauterdiko final zortzirenetan agur esan ziola txapelketari, honen bestez geroztik binakako norgehiagokak jokatzen aritu da une guztietan, bestalde Jose Javier Zabaletak mastersa izan zuen bere azken txapelketa, Zabalak lehengoan jokatu zuen lauterdian finala, eta ez zuen irabazterik izan dakizuen bezala, eta Julen Martijak ere mastersa izan zuen bere azken txapelketa luzea, beraz, lau pilotariak egoera oso ezberdinetan, iritsi dira binakako txapelketa honetara, eta egia esan Elordi eta Zabaletak oso bikote sendoa osatu zuten atzo. Hasieratik ikusi zen, partida gogorra izan zitekeela, Zabaleta ohiko moduan ez behar bada beste urte batzuetan bezala, ez, danbatekoak eman eta ia atzelari aurkaria kantxatik ateratzen zuena, baina bai oso Zabaleta serio bat, frontisean pilota egoki jarriz, ia une oro pilota kenduz, eta horrek izan behar du ez, Jose Javierren egin beharra, eta aldiz Aitor Elordi aurrean oso momentu honean dago, Benetan Maiabiko aurrelariak partida bikaina jokatu zuen atzo ere, baina batez ere gauza bat nabarmendu nahiko nuke. Joan den urteko txapelketan, Aitor Elordi batez ere defentsan nahiko bigun ikusi genuen. Eta aurten berriz oso sendo ikusi dugu. Batez ere atzoko norgehiagokan, eta hori Javi Zabalak alde guztietatik. Egin zizkion, edo saiatu zen behintzat Javi Zabala tantoak egiten alde guztietatik, asko sartu zen, eta egia esan atzo praktikara ez zuten egoki eraman, bikotearen teoria hori, baina berez atzo ikusi zen zertarako dagoen bikote hori eginda, ez? Hau da, Julen Martija ez da atzelari jotzailea, gehienetan dominatua izango da, askotan zazpitik atzera ibili beharko du, baina segurua da, bermea ematen du atzo ere, naiz eta pilotak entzea asko kostazitzaion, eta esan behar den ere txapelketak behar bada Etxeberriko atzelaria ez duela bere momenturik onenean harrapatu, 3 pilota besterik ez zituen galdu, hau da, etzen izan Zabalak edo Martijak sekulako pilota sorta galdu zuelako, baina gero Zabalak hori ere praktikara, eta nik uste txapelketa aurrera doan enean ere hobeto eramango duela, azkenean atzo oso presaka ikusi genuen, une batzuetan ezin min horretan ez, eta normala zen, azkenean tanto horrak izan ziren, eta ia guztiak, gorrien aldera, ez, erori ziren. Orduan, hori ez da sekula erosoa izaten pilotariarentzat, ez da sekula gustagarria izaten, eta 8 berdindu zuten, baina hor Zabalari pilota bat, irriste egiten zuen pilota bat, txapapera joan zitzaion, eta horren ondorio, txapapera ezkanpora joan zitzaion, frontisean asko irristatu zelako esan bezala, eta horren ondorioz ez zuen partida aurrera, hortikan aurrera jada, bikote urdina ezinean ibili zen, oso trakets, batez ere Zabala, erabat bere honetik irten da, eta Elordik eta Zabaletak zuzen jokatzearekin nahikoa izan zuten, 12-8 iritsi ziren lehen aldira, bigarren zatian jaun eta jabe izan ziren, jada Zabala oso erraz irten zen norgehiagokatik, Julen Martijari ere pixkanaka gehiago kostazitzaion pilotak atzetik entzea, eta gainera materialaren inguruan ere hitz egin nahi dut, materiala gustatu zitzaidan, batez ere atzelariei atzo asko kostatzitzaien pilota kentzea, eta ni egin batean horren aldekoa ere banaiz, ez? Askotan pilotan esaten dugulako, bai atzelariei ere erraztasunak edo eman behar zaizkie materialari dagokionez, denak
oreka batean egoteko, baina aurrelariek eman behar dute erakustaldia, jendeak horretarako ordaintzen du sarrera, jendea horretarako joaten da pilotalekura, eta niri iruditzen zait atzoko horretan aukerak behintzat izan zituztela, Elordik esate baterako sekulako erremate sorta egin zuen, kolpez ere oso fresko ikusi genuen, eta ondorioz 18 eta 10 aurreratu ziren, eta azkenerako esan bezala jada Zabala partidatik irten da zegoela, Zabaletak egoki jokatzen jarraitu zuen, pilota asko kenduz, Zabalari ere sartzeko aukera handirik ez zion eman, eta azkenerako 22 eta 13, une honetan lehen puntua eskuratu dute Elordik eta Zabaletak, eta Zabalak eta Martijak berriz bat ere gabe jarraitu beharko dute, eta hurrengo jardunaldian saiatu beharko dute lehen puntu hori eskuratzen. Hautagaitza sendotu dutela esango nuke, Elordik eta Zabaletak oso maila ona, joan den urtean esan dugu, Elordi batez ere defentsan oso kamuts ikusten genuela, aurten oso fin ikusten dugu, gainera esango nuke biak ala biak askoz ere momentu hobean harrapatu dituela txapelketak, eta horrekin beti oso erne ibili beharra dago. Gaur, beste bi partidaen analisia izango duzue pilotan, batetik Logroñoko Adarragan jokatuko da jaialdia, batetik Dario eta Loza Salaberria eta Gaskueren aurka, B serie mailako partidan eta maila nagusian aze partida daukagune, orain arteko 4 txapeldunak izango ditugu. Altuna eta Ezkurdia, Altuna buruzburuko txapelduna, Ezkurdia binakako aurrelari txapelduna, Peio Etxeberria eta Rezustanen aurka, Peio Etxeberria lauterdiko txapelduna, eta Beñat Rezusta binakako atzelari txapelduna. Beraz, osagai ezin hobeak dituen partida izango da gaurko hori ere.